Bueno, ba, egun hon guzti hori egun gitorri eta prest bat bat zaudete, ba, prentxagarra emango digu hasiera. Atzoko kontxeluko hiru erabakiren berri ematera natokizue, alde batetik, zaduzko errota berri industria gunearen lotura berria egiteko lanen proiektuen onartze prozesua egin genuen atzon, Bigarren erabakia, nazional bat errepideko hainbat e, zatitan bidesoruaren egitura bergaitzeko proiektua ere onartu genuen eta azkenik ekonomia zirkularari dagokionez Gipuzkoako enpresen egorari buruzko ikerketa bat e, burutzeko egiteko ba hor diru laguntza bat onartu genuen. Lehen erabakiari helduz e, Aldundiaren eta Zaruzko Udalaren artean sinatuko den hitzarmena onartu genuen Foru Gobernu Kontseiluan, Errotaberri Industria Alorrean urbanizazio proiektuari dagozkion lanak gauzatu eta finantzatzeko. Foru Erakundeak partzialki finantzatuko ditu han burutu behar diren lanak, bere eskubinekoak diren arloetan e, bueno, ba, Zaluzko udalak finantzatuko ditu eta guk gureari eutxeko e, diogu. E, guztira, Gipuzkoako foru aldundiak milioi bat berron mila euro euroko ekarpena egingo du. Bos fase dauzka udalak idatzitako proiektuak, lehenengo irurak jada martxan daude, eta laugarrena bereala jarriko da abian, aurreku uzpen guztiak kontuan hartuta. Atzo onatutako izarmena, bosgarren faseari dagokio eta hori eta hori e, fase horrekin e, azteko, ba, nola ez zarauzko udararekin e, izarben bat onartzea erabakik genuen atzokoa. Lan hauei ezker, e, zirkulazioak eta batipat kamioien e, zirkulazioak errigune osoa zeharkatu beharra saiestuko e, dugu emendik aurrera. Errota berrira, doazen ibilgailu asko, esan bezala, astunak dira, beraz, herriaren mugikortasunean hobekuntza handiak ekarriko du proiektu honek, eta bizilagunen bizikalitatea ere e, nola ez e, asko datuko da, eragin positiboa izango du, eta uletzen dugu gainera, e, hau e, zarautzen herrian aspaldiko eskara zela, eta behingoz ere ba, erantzun positiboa ematen diogula bi dakunden arteko eh, elkarrana eh, izan da, bilatu da. Eh, garantzia handiko eh, obra jotzen eh, dugu egin eh, einbar eh, duguna, azken batean herriaren etorkizuna finantzatzeko eta finkatzeko, batez ere eh, zonalde industrial batetaz ari garelako hitz egiten eta eh, beste aldetik ere nola nolaez eh, erdigunetik kameoi astuna pasatzen diren eh, erdigunetik ere hortik alendu, kendu egingo ditugu kameoi astun horiek eta beste bide batetik eramango ditugu hemendik aurrera. Beraz, bozgarren fase honetan diruz babesutako jarduketak bat datoz foru aldundiak lehenago nazional eta malau, errepidearen Zarauzko saiezbidea egiteko aurrekusitako proiektuak jasotakoarekin. Beraz, aurrekusitako lanak aurreratzea e, besterik ez daka E, ba, esan bezala hitzarmen honek. E, Gainera, Markel Olano diputatu nagusiak ere 2018an bisita egin zuen Zarauzko udalarekin izan zuen e, armanetan eta Zarauzko herriari bisita egin zuen, esan bezala 2018an eta, eta bisita instituzionalaren hartan atutako ba konpromiso zehatza betetzen da gaurko erabakiarekin. Decía, por tanto, que hoy hemos aprobado el convenio mmm, a firmar dentro de poco entre la Diputación Foral de Guipúzcoa y el Ayuntamiento de Zarauz para la ejecución y financiación de las obras del proyecto de urbanización del sector industrial de Errotaberri. Es una decisión muy, eh, muy esperada en, el, en Zarauz, en el ámbito económico del municipio costero, y creemos que la institución foral, eh, con esta decisión, lo que hace es... Mmm, cumplir con un compromiso que adquirió el propio diputado general en el 2017, la visita que realizó, y además así también, una vez más, se cumple nuestro compromiso de ayudar, de costear, de financiar muchos de los eh, proyectos que tengan algún tipo de ligazón con la promoción económica. Y en este caso es la eh, financiación de una infraestructura básica necesaria para también fortalecer la industria que está en Rotaberre. Decía que la institución foral, la Diputación, va a costear parcialmente las obras eh, en aquellas materias de nuestra propia competencia, con un importe de 1.200.000 euros. Se trata de un proyecto que ya eh, se redactó en el 17 por el propio ayuntamiento, que consta de cinco fases. Las tres primeras están ya en, en ejecución y la cuarta se espera acometer en breve. El desarrollo de la quinta y esta última fase es la que se refiere el convenio que vamos a. Firmar eh, dentro de poco. Y gracias a estas actuaciones eh, se evitará que la circulación, especialmente la, la circulación de camiones, atraviese todo el casco urbano, que es una demanda también por parte de muchos ciudadanos y ciudadanas sarustarras, que observan que son muchos los camiones que atraviesan la localidad para acercarse, para dirigirse a Rotaberre. De tal manera que con esta eh, ejecución, con esta carretera, pues vamos a intentar, insisto, fortalecer la actividad industrial radicada en, en el Rotaberry y al mismo tiempo también atender a esa demanda de Saraustarras que pedían la construcción, si no de la variante, por lo menos de algunas de las fases que ya se preveían. Muchos de los vehículos que se dirigen a Rotaberry son pesados, insisto, y por lo tanto va a conllevar una mejora considerable en la movilidad del municipio, repercutiendo positivamente en la calidad de vida de los vecinos y de las vecinas. Apostamos, además, por la colaboración interinstitucional, ya que se trata de una obra de gran importancia que va a permitir y ampliar también la actividad industrial, en este caso en Zaragoza. Esta quinta fase coincide con las actuaciones que están recogidas en los proyectos de la variante de la Carretera Nacional 634, redactados de, por la Diputación Foral de Guipúzcoa con anterioridad. Bigarren erabakiari helduz, e, gaurko kontsiluak ere oniritzea eman dio nazional bat errepideko hainbat zatitan bide zoruaren egitura bergaitzeko proiektuari. Horrela errepideko erabiltzaileek azken hilabetetan sarritan egin duten eska, eskaerari ere bide ematen diogu atzo hartutako erabakiarekin. Ia 2 milioi euroko aurrekontua onartu genuen atzokoan, eta lanek egiteko e, epea berriz iru hilabetekoa izango da. Hain zuzen ere, lanak e, bueno, ba, urrengo zonaldeetan e, egingo dira. Gazteizko norantzan, arama ordizia eta legorreta itxasondon, eta irungo norabidean berriz, itxasondo legorreta eta alegia tolosa zatietan. Hor egingo dira obra nagusiak. Zati horietan, nahiko zarra da, e, errodadura geruza eta askotal ere konpondu izan da ba, unean-uneko konpoketa batzealen e, bidez. Edo nola ere, e, konpoketa sakonagoak behar da, eta kalte handiak dituelako, e, Keixa ugari izan ditugu, eta bueno, ba, kasu honetan e, Keixa guztioa ere ba, erantzun egoki bat e, ematearen inbertsio hauek bideratzea erabaki dugu. Negua ere gogorra izan da, ondo dakizuten bezala, e, eurite eta lurteak ere izan dira sarri eta gartza botatzeak ere ba, bere eragina izan du. Lan hauek ere bueno, ba, udan daude programatuta e, egitea eta neko genuke ba, opor garai hauek aprobetsatu, erabiltzaile ere eragindako eragozpenak ba, gutxitzeko, bintzat e, saiesteko intentsiorekin e, erabaki dugu bentzat udara aldea egitea. Nazional bat errepidearen mantenua eta hobekuntza bermatzea lehentasuna da, e, gure gobernuaren zat, kopuro ondiko inbertsioak bideratzen e, ari gara legaldi e, honetan, eta hotxe daude ba, zenbat, zenbateko batzuk ez da, ba, bidere zorua bergaitzeko, milioi euro inguru inbertutu e, ditugu orain arte, eta orain beste zazpikoma bost milioi erantzi behar zaizkie eh, ba, prebintzerako eta ohiko eh, hartapenentzako. Bueno, ba, ikusten ez dute, azkenean ez da bakarrik e, eh, guretzat nazional bat errepidea ba, lehentasuna izatea, baizik eta horretaz gain ere ba, eh, ba inbertsio handiak ari gara burutzen zonalde hoietan. Segunda decisión, el Consejo dio el visto bueno al proyecto para la rehabilitación estructural del firme de varios tramos de la Nacional 1 y así Entendemos además que damos respuesta también a las eh, peticiones de muchos ciudadanos y ciudadanas sobre, del estado de las eh, carreteras, especialmente en algunos de los tramos de esa, de esa nacional. El presupuesto que hemos aprobado va a ser de casi dos millones de euros y el plazo de ejecución va a ser de tres meses. Exactamente los trabajos se van a realizar. En los tramos dirección Gasteis, eh, en los tramos Arama, ordizia y Legorreta y Chasondo, y en dirección Irún, en los tramos Ichasondo-Legorreta y Aleguía-Tolosa. Estos tramos tienen una capa de rodadura de cierta antigüedad que ha sido reparada en numerosas eh, ocasiones mediante reparaciones localizadas, pero entendemos que ahora sí precisan de una actuación de mayor alcance que mejore eh, el estado al estar especialmente afectados pues, por toda la cantidad de nieve y agua que ha caído en este duro eh, invierno. Los trabajos se ejecutarán en verano por el clima, aprovechando el periodo vacacional y para minimizar también así las afecciones en el intenso tráfico que también se produce en, en la Nacional. El mantenimiento y la mejora de la Nacional 1 es una prioridad para, el, para este gobierno foral en la gestión de las carreteras y vamos a destinar eh, unas eh, cantidades y unos recursos económicos pues, muy importantes. ¿no? Entendemos que estamos hablando de inversiones de una gran magnitud en lo que es eh, gestión y cuidado de las infraestructuras de la Nacional 1. Desde el 2015 se han destinado a la rehabilitación del firme 7,5 millones de euros, a los que hay que sumar en esta ocasión otros 7,5 millones. Eh, si se tienen también en cuenta las actuaciones de prevención y conservación ordinarias. Y creemos que además eh, la propia ciudadanía también, en los diferentes eh, estudios y e encuestas que se realizan, eh, valoran positivamente. Hay un nivel de exigencia también muy alto y de ahí que para nosotros eh, la inversión, la mejora de estas eh, carreteras sea pues, también, insisto, una prioridad. Y así también, además, respondemos a las numerosas quejas que ha habido sobre el mantenimiento del firme. de la nacional en esos tramos. Eta bukatzeko, ekonomia zirkulararekin zer dukan beste diru laguntza bat ere onartu genuen atzoko, atzoko bilkuran, teknun ikerkuntza zentroari, ia hoi mila euroko diru laguntza zuzena ematea erabaki genuen, ekonomia ziz, zirkularari dagokionez, ba, gipuzkoako enpresen egorari buruzko ikerketa egiteko eh, ardura, eh, edukiko du ba, nola ez teknunek eta teknikek bideratuko du esan bezala ba, ikerketa, ikerketa hori. Eta ikerketak lehen da bizi praktika honenak berrikusiko ditu, bat eginez Europako batzordeko metodologiarekin eta jarraibidearekin. Eta gero, adierazle egokinak aztetuko ditu diagnostiko eredu bat prestatzeko. Decía que, por último, se ha acordado también conceder una subvención al Centro de Investigación Tecnun, Eh, por 19.950 euros para el desarrollo de la investigación sobre el estado de las empresas guipuzcoanas respecto de la economía eh, circular. Dicha investigación, en primer lugar, va a revisar las mejores prácticas en consonancia con la metodología y directrices de la eh, Comisión Europea y luego ya a continuación pues, tendrá en cuenta los indicadores más adecuados y elaborará un modelo de diagnóstico a partir del cual va a desarrollar toda una herramienta que aplicará a la realidad eh, guipuzcoana. Entendemos que eh, dentro de Torquizuna y la eh, promoción y apoyo a la economía eh, circular es también una línea estratégica de trabajo y este estudio también pues entendemos que es necesario para abordar con éxito todo lo ligado a la economía circular. Bueno, Ikuste gipuzkoak Espainiako aurrekontuetan bere proiektuak zehaztu zituela, Espainiako gobernuak gipuzkoan garatu behar ditugun azpigiturak proiektuak eta ekimenen berri badaukala, horiek haintzat hartu ditu orain artebentzat agendan daude eta agendaz gain ere aurrekontuetan daude guri proiektu horiek garatzea gustatuko litzaiguke. Estrategikoak direlako, behar ditulako, ba, gure etorkizuna behar den moduan ere, ba, finkatzeko eta garatzeko. Ez bain baukagu Espainiako diru laguntzik, ba, guk ere garatuko ditu proiektu horiek. Ba, segurazki, mantxogo, edo beste diru iturri batzuk ere, barko ditugu horiek ere garatzeko. Baino, estrategikoak dira, beharrezkoak ditugu, eta horiek ere garatu egingo ditugu. Bereiekin, edo beraiek gabe. Uletzen dugu, e, lehenengo momentutik esan dugu, guk e, elkalanaren alde egiten dugula. Erakunde guztiak garela beharrezkoak etorkizun hori finkatzeko. Proiektu guzti ere engaratzeko. Eta nola ez e, esan bezala, ba, e, etorkizuna dinamikan, ere dinamikan, etorkizuna ere ikizten e, hortan daude zehaztuta zentzutiran diran e, proiektu oiek. Eta horien artean, adidez dago, pasaian bizi biziberritzen proiektua garatzeko, hor ekintza batzu daude, estrategikoak direnak, besta beste beste adin berri, edo zibersegurtasuna, edo moikortasuna, edo elektromoikortasunarekin zer daukaten proiektu batzuk ere e, dagoeneko jasotzen dira, kongresuan honartutako e, aurre kontuietan, eta beraz, atzera pauso oso handia izango txateke, ba, momentu honetan, Espainiako e, gobernutik, edo Espainiako e, erakundetatik, kasu senatua edo kongresuan, derrepente, ba beste irizpide edo beste aldagai politikoen gatik, derrepentean, ba proiektu estrategikoak diren hoiek derrepente ez izatea. Zara, makuitzak, hartu ditu, ba bere, bere ardurak, ez da? Baina Euskal Agendan, Gipuzkoako Agendan, proiektu horiek daude. Por zirto, gainera, esan bera dukat, hau batez onartuak eta babestuak. Gizartuenek bat decía por tanto que en la agenda eh, política y económica del territorio de guipúzcoa están los proyectos estratégicos definidos. esos proyectos estratégicos tienen un importe económico y una financiación que ya están en muchos de los casos definidos y que se recogen en el proyecto de presupuestos aprobado en el congreso de los diputados. Difícil sería de explicar y de entender que de repente, por venganzas o juegos políticos ajenos a la realidad eh, en guipuzcoana, de repente eh, el gobierno español no participara de la financiación o de la ejecución de esos proyectos estratégicos para el territorio de guipuzcoa, como puede ser, entre otros, la... todos los proyectos recogidos en Pasayaldea, por ejemplo, o cuestiones ligadas al centro de investigación de Adimberry o proyectos ligados a la electromovilidad. Bueno, son proyectos que los vamos a ejecutar sí o sí en el territorio de Guipúzcoa, con esos recursos o con otros. Pero esos proyectos que son estratégicos para el territorio de Guipúzcoa se van a ejecutar, los vamos a llevar a cabo. En este caso sería, insisto, muy difícil de explicar que esos proyectos que... Tienen nada más el aval de toda la sociedad guipuzcoana, de todos los partidos políticos del territorio de Guipúzcoa, de repente por venganzas políticas o por juegos políticos desaparecieran del proyecto de presupuestos del Estado español. Sería muy difícil de entender. Pero también queremos lanzar un mensaje positivo. Los vamos a ejecutar porque Guipúzcoa está instalada en el futuro y en llevar a cabo esos proyectos. Solamente tardaremos más y solamente tendremos que buscar nuevas formas de financiación y solamente nuevas alianzas y nuevas colaboraciones institucionales, pero los vamos a llevar a cabo, porque son necesarios para afianzar el futuro de Guipúzcoa. Patrimonio. Hor ba, ba. bai. mesu oso garbi bat eta aziratekan esan dugu ezta, legealdi honetan ere behin baino goiagotan esan dugu guk e, politika fiskal egoki bat behar duguela zertarako bueno, ba, definituta dauzkagun proiektu estrategiko hoiei aurre egiteko baino, baita e, egunero dauzkagun gaztuei eta inbertsioiei ere aurre egiteko eta hortaz gain lurralde erakargarri bat egin barra dukagu. Bai? Hemen ere bardugu e, ba, pertsonak, enpresak, hemen ere inbertitzeko. Eta hartarako politika fiskal egoki bat izateare e, ezinbestekoa da. Eta e, Euskal Lurralden arteko e, tirabira horiek ere gaindituz, momentu honetan esan dezakegu, e, herri honek, Euskal Autonomi Erkidegoak, bengoz, politika fiskal harmonizatu bat dugula. Denon artean onatutakoa. Denon artean, denon artean landutakoa. Beraz, hori ere baduka bere garrantzia eta guk horri heltzen diogu. Momentu hontan Gipuzkoa ez da isla bat. Ez da gu, e, politika fiskal desberdin bat. Euskal hogasun sistema indartxo batek behar du baita politika fiskal bateratu bat. Eta hemen lan bat da eta gaur ba, batzar eh, nagusiek azkenengo txampan, azkenengo erabakian urrutzen dugu ba, eh, horri ere babesa ba, ba, emango diola ez da eta hori da eh, batipat guk eh, ematen diogun eh, garrantzia. Dezia, en relación a la política fiscal y a las diferentes medidas y normas forales que hemos aprobado, creo que eh, hoy lo que toca resaltar es que vamos a tener una política fiscal adecuada para hacer frente a los gastos e inversiones que ya están definidos en nuestro presupuesto, pero también vamos a tener recursos para hacer frente a los proyectos estratégicos que tiene definido el territorio de Guipúzcoa. Y esto es muy importante, tener los recursos necesarios para hacer frente al futuro, a los proyectos estratégicos para modernizar y seguir invirtiendo en Guipúzcoa. Una política fiscal armonizada, por fin, entre las diferentes haciendas vascas, que también es un hecho... Muy importante a destacar. Guipúzcoa ya no es una isla en cuestiones ligadas a la política fiscal. También vamos a tener, por tanto, una política fiscal armonizada que va a atraer también en nuevas eh, inversiones para hacer frente, insisto, a eh, esas inversiones de futuro que ya están definidas y que están siendo trabajadas en Etorquizuna-Herax.